Langileen eskubideak bermatzea eta zerbitzu publiko duin bat garatzea betidanik izan dira labeko erronkaz liburutegietan. Liburutegien esparruan udal batzarrea eraman genuen kontratazioen gaia, liburutegiak existea bermatu ahal izateko beharrezkoa zen kontratazioak egitea. Liburutegiak zerbitzu guztiekin nahi ditugu. Miribilan zerbitzu osoa emango duen udal barrutiko liburutegia zabaldu, San Adrian eta Zabalakoa itxiz. Basurtoko liburutegia udal barrutikoa nahi dugu, ordutegi jarraituaz. Bilbok etorkizunerako zein liburutegi zerbitzu mota eskaini behar duen jakiteko azterketa sakona egitea eskatzen dugu. Liburutegi bakoitzak eman behar duen zerbitzuaren arabera beharrezko baliabideak izan beharko ditu, personala zein material alorrean. Labek beti defendatu du udal zerbitzuak udal langileekin eskaini behar direla, privatizazioari atea itxiz. Asmo horri eutsiz Ibaialdeko liburutegiaren privatizazioari atea eragotzi genion. Bilbao Musikak Laben bultzadagatik orain udal langile batekin ematen du zerbitzua, urte luzez esku pribatuen egon ondoren. Beste alde batetik, liburutegietan aritzen diren menpeko guztiek lan berdina eta maila berdina izan behar dutela argi dugu. Hau oraindik gauzatu gabe dago kultura eta giza baliabideen sailak ados egon arren.